Eskatu eskaini euskaraz, hau da kanpainaren izenburua edo leloa, eta hirugarren urtea da aurkezten duguna. Baina badu diferentzia handi bat aurrekoekin konparatuta, eta da urtez urte handitzen joan dela kanpaina honekin bat egin duten erakundeen eta taldeen atxikimendua. Gaur aurkezten dugun hirugarren aldi honetan, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru aldundiek, eudelek, uemak, mankomunitateak eta kuadrilek ere parte hartzen dute ekimen honetan. Eta baita ere, merkataritza elkarteek eta urten lehenengoz, ostalaritza elkarte ezberdinek ere. Aurten, 124 udalerrik bat egingo dute kanpainarekin. Igaz, halako bik. Igaz 60 izan ziren, aurten 124. Eta helburua kanpainak dioen bezala bat eta bakarra da. Tokiko merkataritzan eta ostalaritzan euskararen erabilera sustatzea eta ugaltzea. Jaurlaritzak eta erakundeok badugu plan bat, eremu sozioekonomikoan euskararen erabilera sustatzea eta indartzea helburu duena, eta gaur aurkezten dizuegun kanpaina honek bat egiten du bete-betean helburu horrekin. Eta helburua da kontsumo eremuetan, eta hor batez ere ostalaritza arlokoak eta merkatal arlokoak daude, kontsumo eremuetan euskara zerbitzu hizkuntza izatea. Harreman hizkuntza eta zerbitzu hizkuntza. Eta beraz, helburu nagusia da, erosleak eta saltzaileak animatzea euskara gehiago erabiltzera beraien harremanetan. Batetik, dei bat egiten diegu, erosle modura, merkataritza zentroetara, dendetara, tabernetara, ostatuetara sartzen direnean, lehen hitza euskaraz esan dezaten. Eta era berean, gonbitea egiten diegu, dendariei, tabernariei, ostalariei, jatetxetako arduradunei, bezero bat hartzen dutenean, lehen hitz hori ere euskaraz izan dadin. Honaino iristeko beharrezkoa izan da elkarlana eta lankidetza. Hau, oinarrian kontsentsu zabal bat duen ekimen bada eta hala izan behar du ez dagoelako hizkuntzaren sustapenari bultzada emateko beste biderik. Eta horrek eskatzen digu indarrak batzea eta indarrak metatzea. Kanpaina bera bada horren ezaugarri. Lehen, udal bakoitzak, herri bakoitzak borondaterik hoberenarekin egiten zuen bere kanpaina. Orain, kanpaina bat eta bera izango dugu udalerri guztietarako. Berdin Donostian edo Markina Xemenen. Tokian izango ditu bere ezaugarriak, baina guztiok batera goaz kanpaina honetan. Esan dut lehen ere udalekin eta merkataritza eta ostalaritza elkarteekin adostutako kanpaina bat dela. Eta eskertu nahi dut, udal guztietatik eta aldundi guztietatik jaso dugun borondate ona eta atxikimentua kanpaina honi bultzada emateko. Baina badu beste ezaugarri bat ere. Euskara ezin daiteke izan politika publikoetan atal bat gehiago. Euskarak izan behar du politika publiko guztien oinarrian dagoen zerbait. Horregatik garrantzi berezia ematen diot gaur, kultura eta hizkuntza politika sailarekin batera, merkataritza eta turismo saila ere gurekin egoteari. Horrek adierazten dulako, izan dugun elkarlanaren ondorioz, merkataritza eta turismo sailak ere berea egiten duela, bere lan prozeduratan eta bere politika publikoetan euskararen erabilera sustatzea eta presentzia hori bermatzea. Eta azpimarratu nahi dut baita ere, erakunde publikoez aruntzago, erakunde publiko eta pribatuen arteko lankidetzaren eremu bat dela gaur aurkezten dizuegun kanpaina hau. Alkateak esan du, Euskaraldian gaude, Euskaraldian ahalegindu gara, gurekin euskaraz modu naturalean komunikatu daitezkeen pertsonak eta guneak identifikatzen, hori seguru lagungarri izango dela, astelehenetik aurrera, gure dendatan, gure tabernatan eta gure ostalaritza tokietan, euskararen erabilerari beste bultzada bat eman diezaiogun bereziki, orain
abendua izaten da, batetik erosketa gehiago egiteko garaia, opariak direla eta otorduak direla, eta baita ere, tabernetara gehiago hurbiltzekoa eta jatetxe askoetan ospakizunak eta egitekoa. Beraz, badugu nun praktikatu datorren hilabete honetan. Eskerrik asko.